Jepa lagunak, gaurkoan pena puntu ere badugu, izan ere azken txampan sartu gara eta Bidasoa aldera. Badugu zer esan azken ibilbide zatia, argi baina bilduma eder bat prest duzula, beraz, oraindik ez zaitezte joan, baina gaur esandakoa Bidasoan barrena bagoaz eta Lapurdin, Gipuzkoa eta Nafarroaren arteko muga inguru horretara gerturatuko gara. Hain ederra, hain historikoa eta hain gaur egunekoa zentzu zabalenean. Aukera asko eta geure zoritxarrerako giza hondamendiaren lekuko. Baina gaur, zer esan, beste egun batez historiari helduko diogu eta paraje ederrei helduko diegu, izan ere, gurpilak sutan jarrita, badakizu izugarrizko aukera duzuela inguruez gozatzeko eta zergatik ez gehiago ikasteko. Goazen bagoaz, Bidasoa, goiti. Goazen. Kantari erreza da amestea, volanteari heldu eta sei aitzinera. Gurpilak zutan, eguzkia parean. Ekintzek hitzek zin egindakoa isiltzen dutenea. Orain arteko ibilbideetan zehar egin ez dugun zerbait egitera goaz gaurkoan. Zer ote den galdetuko duzue? Itxasaldera goaz lagunak, Bidasoari heldu eta itxasaldera goaz. Euskal Herriko eta Nafarroako muga garrantzitsuenen artean koka genezaken ingurune eder honetan barrena. Bidasoako bide berdea izan ere, aitzina, tren txikito ere deitua izan zen. Eta argi ze Behobia eta Oieregi ingurua elkar batzen zituen. Eta hori dela eta Eurobelo ere bertatik barrena izan da. Donestebe eta itxasaldeko tarte hau, Europako bide zikloturisten artean kokatua da. Eta eder bidea ere deitua da mugaz gaindiko egitasmoari esker. Izan ere, Baiona, Iruñea eta Donostia lotzen dituen bide zikloturistaren baitan da kokatua. Donestebe aldean ekin diogu bideari eta Malerreka pixkanaka atzean utzi dugu Bidasoari helduta. Bidasoan barrena Bortzirietan murgilduko gara eta horretan noski guztiek dute zer esana, bide berdea eta Bidasoa erdi-erditik gurutzatzen baita. Arroxa zena beltz bihurtu zenean, amore eman nahi nuen. Pausu bat aurrera emateko gai, ez nintzen momentu hartan. Jabetu naiz bizipen bakoitzak nire, sustraiak sendotu dituela. Batzuetan mina izan daiteke, sendagairik onena. Errandakoari eta errandakoak mi. Gladys, Zer ze modu, moduz? ongi eta zu. Oso ongi. Ongi. Bidean barrena. Bai. Ikusten zaitut bizikletan, Bat baina bai. gehiago pentsatuko du, akaso hemengo amuarraiak baztangoak direla. Ez, hau Bortziri da, lesaka da, baztanekin gauza gutxi ikusteko.
Eta bortziriak, nola azaldu genezake labur bortziren izaera, ez gara, hasiko data guztiak errepasatzen, Bai. baina bortziriak nola ulertuko genituzke? Bueno, bortziriak izenek erraten duen bezala, bortzerrik osatzen dugu, lesakaz gain bera, arantza, etxalar eta igantzik, eta bueno, pues, 8.000 bat biztanle denetara, eta toki paregabe bat. Paregabea, zer moduz bizizarete bortzirietan lesakan eta bortzirietan? Ongi, nik erranen nuke toki ona dela bizitzeko, bueno, denetatik dugu, herri txikiak izanik, denetatik dugu, lesakaren kasuan 2.750 bat biztanle, eta bueno, pues, industria, natura, eta bueno, beharrezko zerbitzuietatik hurbil, orduan toki ona bizitzeko. Ondo moldatzen zarete, Bai. bortz hirien artean? Bai. Beti badugu pike bat, berakoekin gehien bat, baino ez oso ongi, haunitzetan kolaboratzen dugu elkarrekin, eta batak bertzearen beharra erranen nuke badugula. Ederki, bide berdea, bidasoa, noski baietz. Bai. Bidasoatik elikatzen zarete, pentsatzen dut, bai. zuek ere bidasoa elikatuko duzue. Bide berdea, alako ez dakit proiektu jasangarriak, turismo ere izan daiteke, Bai. kirolarekin, aisiarekin lotuta. Nola ikusten duzue inguru hauetan alako zeharkaldiak izatea? Bueno, nik eranen nuke guretzako bidasoako bide berdea errekurso oso garrantzitsua dela. Gehien bat, ez bakarrik turismo aldetik, turismoa ere nabaritzen da, jende haunitzek erabiltzen duela eta logika badu, toki paregabea delako kilometro haunitz, Iruñatik Donostiraino edo Iruneraino iristen delako. Baina gero hortik aparte guretzako ere bai, herritarrentzat ere ongizate errekurso bat da. Hemen eremu maldartxu hauetan, edo malkartxu hauetan, pues, badugu gure lautada eta bueno, itzalguneak eta errekaren ondoan joateko paseo ederrak emateko toki bat bada. Eta jende honitzek adibidez hor bizikletan ibiltzen ikasten du, orduan. Ongizate aldetik badu bere beharra. Bai. Ederki eta geografiaz ikasta ere gauza interesgarria izaten delako. Baduzu aholkorik guretzako, Navarra Maritima alderantzagoaz, bidasoari helduta? Bai, bueno, pues ja behin hemen zaudela lesakatik buelta bat ematea, eta gero ondotik berak ere badu bere xarma, bera ere, bueno, hor lan polita egiten ari dire, berakoak ere, eta bueno, hortik pasatzera ere gonbidatzen zaitut, bai. Ederki asko, Ladiz, eskerrik asko, ondo segi. Bai, zuk ere bai, animo. Bai, aio, Agur, ondo agur. izan. Bidasoako bide berdeak toki ederrak eskaintzen dizkigu bizikletaz ederki asko ibili ahal izateko eta bat ere kezkari gabe. Eta freskura ederra dakarten tunel laburrak ere baditugu noiz nahi. Trenaren bidean barrenagoaz beste behin ere. Istorio ederra Bidasoako izoke Euskaldun batena Era bat gardia zen Solekuko erreka Igeri egiteko Trabarik ez zuena Guretatik txirristan Badoa itxasatera Ume gazte eta zarrek Dute hizkuntza bera Euskaraz agurtzen diote Bastan lezakak aberan Irun eta Hendaian Ere jakaberan Bidasoan Izokina bezala Bidasoan Euskal Herrian Bidasoan Izokina bezala Bidasoan Euskal Herrian Itxasoan eta munduan Bere solazaren jabe Uteneko hartu zuten arazorik gabe Hauniz maitatua izan zen Daionez mirabe Baina saltoka hitzutzeko Tenorea du oakabe Bidasoan Izokina bezala
Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Bidazoan bideozoan, izokina bezala. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Baina baditu hurak nahasiak, ez ditu huretzen ertzetako hizkuntzak. Bizeketatzen den aldetu arrainak, irriekin dio inguruko jendetzak. Errekan barren ahasi dira jauziak, alere euskaldunok dirate hurriak. Izokinak bezala oztopo da trabak, euskaldunok ere kontita beti haintzinak. Bidazoan bideozoan, izokina bezala. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Eta Nafarroatik Gipuzko aldera sartzen ari garen horretan, Aiako Harria Parke naturala ere ertz-ertzean izango dugu. Azken batean, mendi adarrean kokatutako naturgune eta mendigune benetan interesgarria da, beti ere Bidasoaren ertz honetan aurrera segiaz. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Bidazoan bideozoan, izokina bezala. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Itxasoan eta munduan, bere solazare jabe. Denek onartu zuten arazorik gabe. Auniz maitatua izan zen, gaionez mirabe. Baina saltoka hitzutzeko, tenorea du oakabe. Bidazoan bideozoan, izokina bezala. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Bidazoan bideozoan, izokina bezala. Bidazoan bideozoan, Euskal Herrian. Baina baditu hurak. Rosa, zer moduz? Ongi, eta zu. Ongi. Baduzu tartetxo bat gurekin egoteko? Bai, seguro, ez? Erran. Bueno, Bidasoa berez erreka bada, ibai bada, bastan lehendabizi deitzen zaio, bastan bezala ezagutua da, eta gero Bidasoa Zunbillatik onat Bidasoa du izena, ez? Baina, bueno, ibai bat, baina askoz ere gehiago da bizitza bat, jende haunitzen bizitza, historia izugarria duen ibaia, elkartzen gaituen ibai bat ere, Berzaldea eta gure aldea, ez? Elkartzen duen urak, eramaten duen ere poesia ere bada, eta bueno, eta Bidasoan ere erreka da, bai. Bidasoak gainera, garai historiko ezberdinetako bizipenak eta errelatoak bere baitan biltzen ditu. Horiek landu dituzu garai ezberdinak eta jende ezberdinak esango dugu baita ere. Izan dugu aukera bide honetan zehar, esate baterako Ameriketara hartzailanetan joandako gazteena, garai hartako gazteena, gaur egun ez dira hain gazteak, baina gazte joan ziren eta bizipenak ere gazte dituzte, baina akaso horiek gizonezkoa gehiago, baina emakumezkoek ere asko migratu zuten inguru hauetatik guztietatik. Gazte belaunaldi hura, ze garaitan kokatuko dugu? Ze bizipen izan dituzte belaunaldi horiek? Bai, nik kokatzen ditut 1940, 60 garren inguru horretan, ez? Garai hortan gerra zibila edo bukatua zen, eta bertako gazteak baserrietan lan egiten zuten, baina horrez gain atea ziren beste lanbide batzutan ere aritzeko aukera izan zuten. Orduan, erran duzun bezala, ez? Emigrazio bat izan zen, Ameriketara juntzen gazteak izan ziren, bertan hartzai egon ziren, badute zer kontatu dizuete, ezta? Eta baina gero gauza gehiagotan edo desberdinetan ibili ziren, Ternuara joan ziren ere,
bertan bakailao arrantza egitera, pensa menditikan ternuara. Neskak ibili ziren sasoia delako horretan, hau da, bestaldean hoteletan, ostatuetan lana egin zuten eta beraientzat izugarria izan zen, ez? Imaginatu hemen garai beltza ilun bat bazegoen, Franco garaikoa, Eliza zanpatzaile baten menpe zeuden eta kilometro gutxi eginez, hauek ere neska hauek gehienetan paperik gabe joaten ziren bestaldera eta bertan paperik gabe ere lana egiten zuten eta beraientzat suposatu zuen beste mundu bat ezagutzea, beste bizitzeko modu bat eta ezagutzea. Eta hortikan asko edo joan ziren ere Parisa. Eta ja hori beste saltu izugarria izan zen beraientzat, ekonomikoki ere, baina esaten dut ni beti izan zela personalki, ez? Oso aberatsa izan zen guzti hau. Gero Iratiko mendietara ere joan ziren, batez ere Arantzatik eta Malerrekatik eta hori ere gertatu zen. Eta eta konturatu nintzen azken finean guztiok edo lan batean aritua zirela, ez? Modu batean edo bestean, eta izan zela kontrabandoan. Hori bili ziren, aurrak, gizonezkoak, mutilak, emakumeak, denak oso lan inklusiboa, hainbeste ibiltzen den hitza hori erabiliz, ez? Baina egiazki oso inklusiboa zen hau, komunitate osua nolabait bertan zegoelako, nolabait egiten zuelako, bere funtzioa betetzen zuelako. Beste behin ere, Bidasoak asko du kontatzeko eta asko du bizia. Baita gaur egun ere. Lehengo eta oraingo garaiak eta muga ingurunek duten guztia aintzat hartuta gainera. Naturgune paregabea eta aisirako tartea eskaintzen diguna, baina oraindik ere gaur egungo bizipenekin lotura estua duena. Zeinen garrantzitsua Bidasoaren alde batean zein bestean gertatzen denari erreparatzea, ikertzea, jakitea eta zergatik ez laguntza ematea.
bidasoa dut maite, orduan nongoa naizen edo bidasoakoa, ni bidasoako urekin ongi mugitzen naiz. Segitzen duzu, ikerketa asmoekin, baduzu eskuartean zerbait? Bai, bueno, hau beti da nire bizitzako elementu bat, ez? Ta bai, seguro baietz, gero, bueno, jarraitzen dute kontrabando kontu hoiekin eta orain dela urte batzu, bueno, egin nuen wolframaren kontrabandoaren ingurukoa, bigarren mundu gerran gertatu zenekoa, eta hemendikan izan zen, Hondarribiti baina gehiago Irundik, Erratzu, inguru hortikan mendia izpegiko menditik, eta bueno, hori beste kontu bada, baina hor ja sartua ziren goi mailako frankisten funtzionari horiek, ez? Beste kontrabando mota bada. Eta aspalditxo ari naiz emakumeak eta kontrabandoaren inguruan. Zen ematen du edo iduritzen zai jendeak asko identifikatzen dula hori kontrabandoa, mendila eta gizonezkoak eta bai, seguro baietz, baina emakumea fuerte aritu izan dira, bai kontrabandoan, agian ez paketeak eta pasatzen, baina portugesa pasatzen bai, sarearen toki desberdinetako enlazeak izaten ere bai, eta gero, bueno, beste kontrabandoan ere arituak izan dira, eta laguntzaile bezala ere bai, seguro baietz, eta hori historian zehar. Dirua pasatzen, zilarra eta aurreak, txanpon txikiak edo errez pasatzen ziren hoiek, eta orduan emakumeak zer esanik hor seguro baduela. Azken hitz bat, bidasoa ezagutzeko jarraibideren bat, bizikleta hartzen duenari, izan Irun aldetik edo itsasa aldetik edota atzeko zaurrera? Bai, bueno, da pixkat galtzea, ez? Edo hartu txirrinda eta edo hartu, bueno, zuek orain hori... Sakelekoarekin ez da? Nik esan behar nuen mapa hartu, polita. Mapa hartzeak badu bere xarma, ez da? Bueno, netzako, bai. Gainera toki batzutan ez dago estaldurarik, beraz, akaso maparen ez da ideia txarra? Pues mira, mapa hartu eta inguruko herritara joan, gaina txirrinda zederki, eta bertan ibili eta egonian egon, eta horrelakoak. Eta gero badago ere deitzen zaio kontrabandisten bidea, garai batean horrela antolatu zuten, eta Hondarribitik hasi edo bukatu, eta badago, sartzen baldin bazarete orain horretan, internet... Googleatu, bilatzailean, historioietan, eta jarri bilatzailean sartuta. Bai, eta egin daiteke edo zaldiz, edo txirrindaz, edo oinez, edo... Bai, interesantia da, baina nik uste herri guztiak ez justo bidasoa bazter-bazterrian edo bazter-bazterrian daudena, baina pixka bat haratago daudenak ere pena merezi dute, zoragarria dira. Eta personak ere bai, beraiekin hitz egitea gustu ematen du bai. Gehiago ez dugu gaineratuko, alaxe utziko Rosa. Gure bideari azken metroak egingo dizkiogu, eta berriz ere bidean topo egite izango da gure desira. Ondo izan, Rosa? Hala bada, ederki, mila esker. Ondo segi. Bai, aio! Agur! Bide berezia da benetan, bidasoak duen azken zati hau. Eta bide berezi honetan, paregabeak diren inguruak ezagutzeko aukera dugu, abenturarako tarteare eskaintzen digu, eta bainu eder bat hartzekoa baita ere, baina bidasoak askoz gehiago kontatzen du. Bidasoa bada edo izan da muga handi bat, eta bidasoak zubi izateko aukera gehiago ematen dizkigu. Bide horretan barrena, helduko gara itsas aldera, helduko gara Txingudi aldera, eta helduko gara Ipar Euskal Herrira edota Lapurdi aldera segitzeko bidea topatuko dugun tokira. Tira, bidasoa asko da eta bidasoak muga baino Euskal Herriko eta Nafarroako bailara hainbatekin lotzeko aukera ematen digu. Maite dugu bidasoa eta maite dugu bizikletaz aurrera egitea.
ederki lagunak. Gaurkoan adio esateko tenore aldu zaigu eta akaso denboraldi honetako ere bai. Goiti etorri gara, Bidasoan barrena, eta garaibateko txikitua zen tren uraren bide berbera egin dugu, bide berdearen baitan. Edozein kasutan, Eurobel hori esker beste egun batez, garai historiko ezberdinak eta inguruko bazter ederrak eta inguruko jendeak ezagutzeko parada izan dugu. Ez galdu aukera eta zatozte Bidasoa aldera eta Bidaso aldeko inguruetara. Laster arte lagunak, ongi izan!